Kaixo, nire super txiki maiteak, zer moduz gaude gure superbotereak entrenatzen, azten, ziur nago baietz. Gaurkoan, bi super jarrera eder kontatuko dizkizut. Hauek praktikatzen baitugu egunetik egunera, gure bizitza irauli ditzakete. Ezagutzera animatzen zea? Seguro baietz. Aurrera super txikiak eta super familia? Amesten hasi baino lehen, lanbroaren atzean, desagertu zinen. Ez ahaztu super sekretu guztiak trilogia eder honetan dituzuela. Erraz ulertzeko eta erraz praktikatzeko. Eta txikitatik hasten bagea, bueno. Helduak iristen zeatenean, kriston superbotereak izango dituzue. Esan bezala, gaurkoan, liburuxka honetan lehenengoan, supertxikiak batean, topatuko duzu gaur azalduko dizuedan edukina. Zoragarria izango litzateke, bi jarrera hauek, esan bezala, haurtzarotik ikasiak eukiko bagenitu. Esan bezala, gure helduek, txikitan haurtzaroan, gure inguruko helduek daukate guregan botere gehiena. Oso ederra izango zen txikitatik eskertza lantzea, eskerrona bizitzea eta sentitzea. Beraz, gure lehenengo jarrera boteretsua eskerrona sentitzean datza. Gauza asko ditugu eskertzeko, etxe bizitza bat, ibiltzeko gaitasuna, arropa, osasuna, eta egunetik egunera, hortxe dauzkagunak, ura, txokolatea, maitasuna. Nire gomendia da egunero seme-alabekin, ikaslekin, ilobekin, berdin zaizenekin, eskertzeko 3 gauza idaztea edo gogoraraztea edo sentitzea. Sentimendu horrekin beti egun askoz hobea izatea irekitzen da. Bigarren jarrera boteretsua, atxikimendu eza. Oso potentea da kontzeptu hau eta zaila izaten zaigu askotan. Egoera bati atxikituta gaude, gorputzari ere bai, pertsonei ere bai. Hau da, hein batean, hasten den orok bukaera daukala. Adibide asko ditugu. Adibidez, nire semeak eta gu geuk ere. Oporra bukatzen zaizkigunean, bai, kostatzen zaigu, atxikituta egoten gea hor, lasai, gure gisa egotea. Gorputz osasuntsu bat eukitzean, hanka bat puskatzen badugu edo, ze ondo egoten danez, gorputz osasuntsuari atxikituta. Egoera bat edo pertsonak joaten direnean edo aldatzen direnean, izan daiteke aurrezkuntzatik, lehen eskutzara pasatzea, andereño aldaketa, eraikin aldaketa, aldaketa txoiek, ezta? Beraz, zein da irten bide honena? Gugan zentratzea. Gure barne lanean zentratzea. Erakusten, dizkizudan, superbotere hauek indartzen eta horrek askeago ingo gaitu. Atxikipendu ez hau hobeto ulertzeko supertxikiak batean 80. Orrialdean hasten den istorio laburtxo bat kontatuko dizuet, oso niri bere garaian pila bat gustatu zitzaidan, motza eta xinpla, begira. Diotenez, joan den mendean turista amerikar bat, Kairora, Egiptora, joan zen jakintsu ospetsu bat bisitatzeko. Turista harritu egin zen jakituna oso gela xinple eta liburuz beteriko batean bizi zelako. Pieza bakarrak, altzariak, ohe bat, mahai bat eta banku bat ziren. Beraz, non daude zure altzariak? Galdetu zion turistak. Eta jakintsuak ere galdetu zuen. Eta non daude zureak? Nireak? Harritu zen turista. Enaizen memetirako egongo?
Ez da ni ere, bukatu zuen jakintxuak. Gustatu zaizu historia hau? Balkar banatu izadazu hemen behan, historia gustatu zaizun, edo nahi baduzu eskertzeko zerbait jarri zure bizitzan, eskerrona sentitzen duzun zerbait jarri. Eta ausartzen bazera ere, zerta zauden atxikituta, eta zer kostatuko litzaizuken soltatzea, uztea. Bale? Helduak eta txikiak, hemen itxongo zaituzte. Aurrera superfamilia eta supertxikiak.